Gizon proba izenaz ezagutzen den kirol edo jokuaren oinarria, horretarako bereziki landuriko harria nork edo nortzu urrutiago garraiatzean datza. Eginkizun horretarako gizakien indarraz bakarrik balia daiteke. Gizon probetan erabiltzen diren harriak, aurrekaldea zertxobait estuagoa duten lauki luzeak izaten dira. Estugune horren erdian zulo bat izaten dute, katea bertan lotzeko. Pisua bestalde aldakorra izaten da, 1500 eta 4000 kiloren artean ibiltzen da. Txapelketetan pisu gutxiko harriak erabiltzen dira, batez ere probak ikuskizuna irabaz dezan. Izan ere, pisu txikiko harriez ibilbidea bizkorrago egiten baita. Plazarik onenak, zolua erreka ondoko harri borobilez eginikoak izaten dira. Badira, adokinez egindakoak ere, baina ez omen dira ainonak izaten, labaingarriagoak izaten direlako. Plazen neurriak herrien arabera aldatu egiten dira. Bada hala ere, eredu gisa hartu ohi den bat, Tolosakoa alegia. Plaza honek mutur batetik besteraino 22 metro eta 40 zentimetroko luzera du, eta ia 6 metroko zabalera. Barrukaldean 8 tarte edo zinta ikus daitezke, bakoitzak 2 metro eta 55 zentimetro izaten dituelarik. Gizon proba saioek bestelako araudi berezidik adierazten ezpada, 30 minutuko iraupena izango dute. Saio hasi aurretik, partaideek jokatzeko ekarri dituzten tresna guztiak epaileari aurkeztu beharko dizkiote. Kirolariek kateak, gakoa eta gerrikoa erabil ditzakete, tramankulo berezirik erantsi gabe. Saio hasterakoan, harrien atzekaldeak bederen probalekuko asmarka estali egin behar du. Harriaren pisua legezkoa izan dadin, batzutan gainzamak jartzen zaizkio. Kirolariek hiltze edo plaza bat bete dutela erabakitzeko, harriaren aurrekaldeak irtengunez bestaldeko marka osoki nahiz zatika estali egin behar du.
Saioa bukatzean, epaileak makila batez harriaren alderdirik aurreratuena adiraziko du neurri hartzeko. Hainbana edo enpate kasuan titulua lehenik aritu denari oidagokio. Partaide baten saioaren bukaera eta hurrengoarenaren hasiera arteko aldea 15 minutukoa izango da gehienez.